Bazen behin Sofia izeneko neska bat. Egun batean, rolosean jolasten, mutil bat ezagutu zuen Lukas izenekoa. 15 urte zituela esaten zuen, eta berehala egin ziren lagunak. Kaixo, Lukas, jolas hau asko gustatzen zait. Niri ere. Geratu ahal gara Europa parkean. Ez dakit, ez nahi idatzi. Oso ondo moldatzen gara. Roblo gustatzen zaizu. Musika berdina entzuten dugu. Bale, bihar Europa parkean institutuan amaitzean ikusten gara. Oso ondo jolasten duzu. Oso gustora nago zurekin. Zer egiten duzu, Sofia? Ezer. Zerrezua, zerabinekin geratuko. Ez, mutil batekin geratu nahi. Nor zara? Lukas naiz. Fatima, etorri mesedez, azkar. Bale, orain nanta. Beitu, beti haituko dugu. Bai, zagora arazo bat. Bai, non zaudete? Bai, orain zenoa. Polizia zen eta zer gertatzen da hemen. Kontuz internetekin. Beti ez da iruditzen duena.